beharko dituztelakoan bildu gara gaur udaletxe parean. Ez gara nekatu eta aldarriberarekin jarraituko dugu gure hizkuntzak, euskarak, berme bat izan dezan gure auzoetan, gure herrietan. Gure txikiak euskaraz heziak izan daitezen. Konbentzimenduz gaude euskaraz ikasteko murgiltze ereduak aberastu egiten duela komunitatea eta eskubide linguistiko bat izanik udaletxeak pausuak eman beharko dituela normalizazio horretan. Egun tamalgarria da egoera. Udala aurreskola bakarra baitugu euskaraz Iruña osorako. Duela 30 urte bezala. Horregatik aurrekoan hemen bertan botatako eskakizunarekin gatoz beste behin. Datorren ikasturtean Donibane, Mendillorri eta Printzearen Arresi udal aurreskolak murgiltze ereduan euskara hutsean bilakatzea. Sinetsita udal aldaketak gure hizkuntzaren eta ezinbestean gure eskubide linguistikoei bide horri batekin ekingo diela, eman diezaiogun haizea euskarari. Aurrekoa! Euskara!